Egun berezia izan da gaur hauteskunde kanpainan Euskal Udalen eraketaren lehen urteurrena ospatu delako. Ospakizunean Inigo Urkullu lehendakaria Euskadiko hiriburuetako 3 alkateekin batera agertu da, eta gizartean edatzen ari diren Euskal Udalen normaltasun politikoa, ekonomikoa eta gizartekoa nabarmendu ditu. Urte honetan, zalantzarik gabe, egoerak hobera egin du. Akordioak eta hitzarmenak lortu dira. Euskadiko udalak erakundeen egonkortasunaren oinarrizko zutabeak dira. Hitzarmena estatuarekin, Espainiak ere eredu politiko berri bat bilatu beharko duelako, bere izaera plurinazionala aintzat hartuz. Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Agenda babesteko konpromiso hartzen du, eta gaur hemen Gasteizen berretsi egiten du. Konpromiso hartzen du. Espainiak aldaketa behar du, eta Espainian politikak aldatzeko bermea gara. Euskadiri buruzko politikak aldatzeko Euskadiren interesak bermatuz. Gasteizen eginiko ekitaldian, hiriburuko alkateak Gorka Urtaranek balioan jarri du udaletatik egiten den lana. Gizartetik gertuen dauden erakundeak direlako eta bizilagunekin etengabe harremanetan daudelako. Eta horregatik Eusko Alderdi Jeltzalea osatzen dugun alkate, alkatesa eta zinegotzi guztiak zoriondu eta eskertu nahi ditut egindako lana eta konpromisoa. Guretzat, lehena Euskadi eta Euskal gizartea direlako. Lehenik Euskadi eta pertsonak helburu. Hori dira gure ezaugarriak. Nola ez, Mikel Legarda Arabatik Espainiako Kongresurako zerrendaburuak ere hartu du hitza, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Madrilen ere Euskadiren alde beti egiten duen lanaren aldeko mezua aldarrikatu nahi izan du. Euskal Agenda eramango du hautagaiak Madrilera. Goizean hala ere, arrantza eta arrantzaleak izan dira EAJaren mezuaren ardatz, eta Aitor Estebanek Kongresurako Bizkaiko zerrendaburuak Bermeon, itsas eta arrantza sektoreak Euskal ekonomiarentzat eta Euskal gizartearentzat duten garrantzia aldarrikatu du.